Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, Nafarroako ikastolen elkarteak 2024ko niesaria eman dio Martxel Rodriguezi eta orain berarekin gaude egongo gara hizketan. Kaixo, zer moduz? Haupa, egunon, zer moduz? Oso ongi, lehenik eta behin zorionak sariarengatik. Mila esker. Eta nola jaso duzu sariaren berri? Egia erran, sariaren berri izan nun duela hilabete batzuk, eta orain berriki izan da sariaren banaketa. Eta izaten ari da, bi momentu horietan izan zen momentu agitzunkigarria, bai, abisua jaso nuen momentuan, eta orain ekitaldia izan den momentuan. Hurbileko jendea unitz hurbildu da, eta ezakit, momentu agitz berezia. Eta zer suposatu zuen zuretzako? Pues, rekonozimendu bat egitan espero ez nuena. Azkenean, Nafarroko ikastolen elkarteko saria, niesaria, jaso duten 9-10 pertsona edo kolektibo horiek errepasatuz, nik ez nuen pentsatuko inoiz nire burua hor ikustea, eta orduan sorpresa handi bat izan zen, sorpresa polita, egia erran. Eta, bueno, aldi berean ere, agitz hurbileko saria sentitzen dutenez, agitz emozionala bezala, ez? Eta, berez, zer da niesaria? Ikastolen elkarteak urtean behin ematen du errekonozimendu bat, kultur mailan, zientzia mailan, alor desberdinetan, beraien lanak ikastolak dituen balioekin lerratzen diren pertsonei edo, pixkot goraipatzeko figura hori eta mai gainean jarri, eta egia da, sariako jartzuna izan duela ere, eta orduan, bizirik mantentzeko idea horrekin ikuste. Eta zure kasuan, zer ikusgarritasun ematen du saria jasotzeak? Nik uste ikastola mailan zentro desberdinak ezagutu dutela egiten dutena. Dantza mundua beti ez da sobera mainstreama izaten, eta orduan nik uste dut lagundu dula gure ofizioa prentsa mailan eta jendarte mailan pixkot edatzen eta plazaratzen. Aurreko elkarrizketan, ojo kritiko saria den bueltan egon ginen, beste sari bat jaso duzuna, ezta? Ezakit berdin jaso duzun, honek gehiago unkitu zaituen? Bai, egia da, adibidez, ojo kritiko saria da, sari potentea, Madriletik ailegatzen den sari bat da, eta pixkot urruntasun batekin eta oztasun batekin kakotxartean ere jaso genuen. Agian sari horrek bai ematen digula ikusgarritasuna lan aldetik, eta segurazki abudo eta gaizki erranez monetizatuko da, nola bait, ez? Egia da sari hori jaso eta hurrengo egunean ja itxi genitula 3 emanaldi 2025-erako, eta bar. Aldiz, niesaria sentitzen dut asko zurbilagoa eta emozionalagoa den sari bat bezala, etxeko saria, eta orduan ez da hain lanarekin zuzenean lotua segurazki, baina bai bizitakoarekin eta ibilbide personalarekin. Ze harreman izan duzuzuk ikastolekin edo ikastola batekin, eta zakit nola izan ziren urte horiek, nola gogoratzen dituzu? Agitzongi egia erran, ni hasi nintzen Lesakako Tantirumairu ikastola, eta bertan egin nuen aurrezkuntza eta lehen hezkuntza, eta gero pasa nintzen berako Labiega ikastolara DBH-a egitera. Eta bi etapak, oso agitz etapa desberdinak dire, bizi momentu agitz konkretu eta desberdinak, baina oroitzapen agitzona dut adibidez Lesakako Tantirumairu ikastola nintzelarik, hasi nintzelako Tantirumairu dantza taldean, lehenbiziko aldiz dantza klaseak edo hartzen. Eta, azkenean jaso nuen ikastolaren babesa, inguruaren babesa, eta familia edatu horren babesari esker ez nion dantzatzeari utzi, ez? Orduan, nire ustez bai badago zor moduko bat ikastolarekin, beraien laguntzari esker ere dedikatzen naizela gaur dantza mundura. Zure bidea bilatzeko baliabide moduan ikusten duzu? Bai, batez ere,
eta uste dut hori badela ikastolen funtsetako bat, ez? Dela aurrei ez ametsak moztea. Eta hori duitzen zait dela balore bat agitze importantea eta beharrezkoa gaur egun, badaudelako tendentzia batzu, pues, denak normalak diren gauzetara bultzatzen digutenak, estandarizazio batera, pues, budo errateko denak pixkot futbolera eta bar, eta aldiz Lesakako ikastolan eta Tantirumairu dantza taldean jakin izan zuten ikusten zegoela mutil bat bazula gaitasuna dantzarako eta estimulatzen jakin izan zuten momentu konkreto batean, bizitzako momentu importante batean, pasio hori edo talentu hori, eta horri esker azkenean pues, eraiki da gaur egun pues, nire pertsona, erraten aldena. Eta, bueno, momentu horretan zuretzako ikastola babesleku izan zen, eta zu orain beste jende batzuetarako babesleku bezala ikusten duzu zure burua? Bueno, espero edo nahiko nuke, azkenean orain ari deate ikastola desberdinetatik deitzen, elkarrizketa batzuk egiteko aurrentzat eta beraiek behar dutelako ere erreferente desberdinak, ez? Profesio desberdinak, bizitzeko modu desberdinak, azkenean agitze erresa da lotzea lanbide konkreto bat, genero konkreto batekin eta eta estereotipo horiek beti hor daude, zoritxarrez, 2008an oraindik estereotipo horiek hor daude, eta nik uste dut edozein umerentzat estereotipo horiek hausten ditun erreferente bat hurbil izateak laguntzen duela. Eta orduan gure kasuan Lesakan bizitzea ere eta Lesakan lan egiteak ematen dio gure lanbideari ikusgarritasun bat eta gure bizitzeko moduari ikusgarritasun bat naturalizatzen duena dena, eta orduan ez duzu imaginatu beharrik, badaude mutilak dantzatzen dutenak, ez gure herrian badago bat eta badago bere bikotea, eta orduan nik uste dut horrek ja erreferentzialtasun bat ematen diola bizi eredu anitzei. Eta ikastolekin elkarlanean egon zara ez dakit dantzari moduan? Egin izan ditugu duela urte desente Dinamarkan nintzenean dantzari bezala lanean, bueltako bidaia batean egin genituen tailer batzuk Tantirumairu ikastolan, eta orain ari gara zerbait prestatzen, arte klaseakin eta aurrezkuntzako psikomotrizidade gelan eta pixko bat gorputza eta mugimendua lantzeko. Eta zergatik uste duzu hautatua izan zarela, ze arrazoi eman dituzte ikastolek? Bueno, egia da sari banaketan aipatu zituzten nieko lehendakaritzatik eta zuzendaritzatik, Elena eta Josuk aipatu zituzten balore batzuk edo direla pixkot beraiek gaur egun ikastoletatik ateratzen diren edo ateratzen garen pertsonek eduki beharko genituzken bortz ezaugarri edo balore edo. Eta horietan aipatzen zuten euskara eta euskal kultura, aipatzen zuten solidarioa izatea, aipatzen zuten sortzailea izatea eta beraiek defendatzen zuten ematen dunez nik biltzen ditudala edo gaitasun edo ezaugarri edo habilidade horiek, ez? Orduan, printzipioz horrengatik izan da. Eta, klaro, aditzen duzunean, olako hitz politak eta zuregatik niri beti kostatzen zai gauza horiek aditzea, baina printzipioz horregatik izan da. Eta ekitaldiari dagokionez, zer moduz joan zen, noiz izan zen, non? Izan zen urtarrilaren 30 uste dut, hortzeguna zen, nieko egoitzan, Iruñako Aldezarrean, eta izan zen ekitaldi xume, baina agitz hunkigarria, zeuden hor lurrean jarriak adibidez, anekdota bezala, nire txikitako dantza ensaioetan erabiltzen ditun zapatilla desberdinak, zeuden Lesakako ezpata dantzarien espartzin batzuk, baleteko bailarina txiki batzuk, eta orduan, olako detailez osatutako ekitaldia izan zen Lesakatik, etorri zen bai familia biologikoa eta bai ikastolako familia, eta bertan tobera gio zituzten ekitaldia hasteko, aurresku bat egon zen, agitza raro egin zitzaidan aurresku bat jasotzea eta ez dantzatzea, zeni normalean bertze aldean egoten naiz,
Paz de Ziganda ikastolako koroak bi aldiz kantatu zuen, eta Lesakako ikastolako ikasleek prestatuak zituzten bideo batzuk ere proiektatu ziren, orduan, dena agitze borobila eta hunkigarria izan zen, eta bukatzeko nire hitzartze moduko bat egon zen, nahiko lan izan nula malkoak agontzen, eta gero Dora Salazarren saria eman zidaten, berak egindako eskultura bat, agitz interesgarria eta ikusgarria, eta holaxe gero pintxo batzuian eta familia giroan egiarran. Primeran. Eta orain, zertan ari zara zure konpainiarekin, aurrekoan komentatu genuen, Red Siluet izenekoa, ezta? Eta zertan zabiltzate orain? Justo orain gaude, Lesakako kulturetxean, nago, antzokian, ari garelako ensaio batzutan, prozesu berri batean, heldu den urriaren 31an, Iruñako koro kamararekin, Kamara Koralde Pamplonarekin, estreinatuko dugun lan berri bat prestatzen. Lan hau izan da beraien enkargu bat, beraio bat zuten gogoa Stravinskiren ezkontzak lantzeko, obra agitz interesanteam eta intensoa musikaldetik, eta ikusten zuten dantza emanaldi bat egin nahi zutela musika horrekin. Orduan guregana jo zuten, eta guk proiektua gogoz eta ilusio hartu dugu, eta orain ari gara gorputza sartzen lehenbiziko egonaldi moduko batean. Eta hurbileko datarik ez duzue orain begibistan? Bai, aldi berean sorkuntzez gain segitzen dugu biran, Jaleirekin eta Los Perrosekin. Kasu honetan, Otsaiaren 8an badugu Irunen, etxetik hurbil, Los Perrosen emanaldia Amaia Kultur zentroan, Irunen, eta Jalei bat dugu Otsaiaren 15an Tuteran, Gaztanbide aretoan, eta ja Otsaia bukatzeko 28an Santurtzin. Orduan, Otsaian 3 emanaldi ditugu, 3ak Euskal Herrian, Gipuzkoan, Nafarroa eta Bizkaian, eta ongi raroa izaten da Euskal Herrian izatea hilabete batez 3 emanaldi, gehienetan kanpora ateitzen gara ere desente, eta orduan, ongi Otsaia etxean. Orain hemen egoteko aprobetxatu, eta gero nora joango zarete? Gero birak segitzen du, eta badugu Espainia mailan desente, Sorian egonen gara, Menorka Ciudadelan egonen gara, Tarragonan ere, Katalunian desente beti, eta Madrid inguruan ere, hori martxoan. Eta apirilan, martxoa eta apirila tartean, apirila izaten da dantzarentzat nahiko hilabete potentea, nazioarteko dantzaren eguna 29an delako, eta horrere baditugu Katalunian bertze pare bat, Bartzelona inguruan, eta segurazki Bilboko Arte Ederren Museoan ere eginen dugu interbentzio gisako bat, orduan udaberria nahiko lanpetua egiarra. Eta noiz aurre ikusten duzu birarekin bukatzea? Nik uste hori ez dela aurre ikusten, hori pixkanaka datak gutxitzen dire, gu guregatik segituko genuke, egia da adibidez Los Perrosek arrakasta handia izan dula, eta adibidez orain Irunen eginen dugun emanaldia izanen dela 101. Kuriosidade bezala, dato kurioso bezala. Orduan, printzipioz oraindik ari gara 2028 betea dugu, udazkenean baditugu Jalei desente ere, eta helduen urtera begira ere ari gara hitzartzen emanaldi desente, orduan 2026 arte segituko dugu, gainera 2026an nik uste dut lan berri bat estreinatzeko aukera izanen dugula, segurazki Iruñan ere, apirila aldera, Lesakan edo Iruñan, edo bitokitan. Eta, azkenean pieza baten zikloa bukatzen denerako, gira zikloa bukatzen denerako pieza berri baten estreinaldia etortzen da, eta suertez horren gira ere hurbiltzen da. Orduan, idea da pixkot konpainiak segitzea beti mugimenduan. Eta nola moldatzen zarete gira batekin jarraitzeko eta beste bat sortzen bitartean, ez dakit? Nahiko lan egia erran. Zaten da, kuriosoa da, azkenean gure bizimodua nahiko kuriosoa da, agitz nomada gara, ez dago aste bat osorik toki berean gaudena, orduan, bideko eta transizioko momentu horiek kotxean dela, tren geltokietan, aeroportuetan dela, eta bar, hor irakurtzen, ikusten, komentatzen gure artean gauzak eztabaidatzen, krisian sartzen ere, hartzen dire erabaki desente.
Orduan jirak nekezak dire, baina baita laguntzen dute proiektu berrien haziak edo ereiten. Eta aldiz gero lesakan gaudenean sorkuntza momentuan, pues hor bai izaten da fokalizatzea eguneko 8 orduak antzokian gaudenak bueno, egotea bakarrik horretara, eta alba da pues, ordenagailuko lanak dela jirako hotelak hartzea, bidaiak hartzea, kontratuak sinatzea, eta bar horrek denbora sobera ez hartzea. Zaila da oreka hori mantentzea, jo, bueno, oraingoz, ematen dunez lortzen dugu, batzutan gure osasun fisiko eta mentalaren kostu handiarekin, baina, bueno, hor gaude. Bueno, lana dagoen bitartean ere seinale ona da, ez? Bai, horixe, ezin kexatu egiarran. Bueno, Martxel, mila esker gurekin konektatzeagatik eta zorionak berriz ere zure sariagatik. Eta, bueno, hurrengora arte. Mila esker zuei beti interesa erakusteagatik eta nahi duzen arte. Bueno, onda segi agor. Aio, besarkada bat.